Euskara enpresa munduan sustatzeko pausu esanguratsuak eman dira 2019an Araban. 180 ikaslek egin dute lantokiko prestakuntza edota duala euskaraz. 130 enpresatan. Mugiain neusa, horietako bat izan da, eta nolabait ere nahi izan diogu errekonozitu eman duten aukera eta ikasleak oso gustora aritu direlako lan munduan ere, ikastetxetik, D eredutik etorritako ikasleak, B eredutik etorritako ikasleak baita ere lan munduan euskaraz. Alde neinean, euskara erabiltzen saiatzen gara, eta hemen sortea daukagu, nahiko jende euskalduna dagola, eta hornitzaile batzuk bai, eta euskara erabiltzeko aukera badaukagula. Lan guztietan igual ezin duzu, baina hemen sortea izan du, lankidekin egin aldu dela, eta enpresako beste batzuekin bai egin aldu dela. Lan mundua, industria mundua, zerbitzuen mundua ere euskalduntzeko zenbat ardatz martzan jarretzeko asmoa badaukagu. Horien guztien aterkia zera izango litzake Lanabes proiektua, hau da, geure industrian, geure zerbitzuetan, geure enpresatan euskararen erabilera suspertzeko, bultzatzeko egitasmoa da. Horren barruan baditugu lanekiekin antolatutako zenbait jardunaldi eta guztiak ere garrantzitsuak dira, nola ez, geurean lan munduan euskaraz egiteko. Lanabes proiektuaren barruan, Arabako Foru Aldundiarekin batera, Lanekik eta beste hainbat erakunderekin batera, indartu nahi da lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz izatea. Eta horretarako sortu ditugu zigilu batzuk, eta zigilu horiek jarri ahal izango dituzte enpresetan, bertan euskaraz lantokiko prestakuntza edo duala egin baldin bada. Sorte handia daukat, azkenean hasi nintzen hemen ez nekien euskaraz egiten zela, eta hori erabiltzea oso onuragarria da niretzako, azkenak etxan hitz egiten du, kanpoan gitxi hitz egiten da, eta hemen egitea postasuna behar duzu, azkenean praktikatzen duzu. Da beste posibilitate bat egiteko, erabiltzeko. Hombre, ni uste dut, onura handiena dela jendea euskararekiko daukan harrera kontutan hartuta enpresak euskara ere bultzatzen duela ikusita motivazio puntu bat moduan funtzionatzen duela. Kontutan hartu behar dugu gure ikasleak profesionalak izango direla eta ia da enpresan sartzen diren momentutik lanean hasten direla eta gure ikasleek euskara jakitea balio erantsia dela bai enpresarentzat eta bai enpresako giroa hobetu egiten delako. Orduan, aukera polita da enpresentzat lantokiko prestakuntza edo duala euskaraz egiteko prest dauden ikasle horiek hartu eta beraien talentua enpresarentzat positiboa izango delako. Gu hemen euskara gehiago erabiltzeko prozesuan oso garrantzitsua izan zen joan den urteko euskaraldia. Zeren hemen jendeak jarri zituen belarri prest, hau bizi edo zen, eta orduan hori eragin du euskara dakigunen artean euskaraz hitz egin dezakegula jakitea eta gehiago erabiltzea. Euskaraldia presente izango dugu, nobedadez beteta etorkiko zaigu, batipat aurreko edizioan hau bizi eta belarri prest rolak hortze irango dute, nobedaden artean 15 egunetako euskaraldia izango dugula, berez, 2 asteburutan gainera euskaraz aritzeko aukera izango dugula euskaldunok, eta nola ez horrez gain, bai belarri prez eta bai hau bizi rolez gain, jakizue ariguneak ere aktibatzeko aukera izango dugula. Berez, gure asmoa batipata, urrengo edizio hau, 2008ko edizioa ere, aurrekoaren arrakasta berdindu edo gailendu edo gainditu dezala.